biharko lasterketarako? Bai, bihar eguerdiko 12:30 da gure Europako txapelketa, eta gogotsu eta dena prest biharko. Eta zer helbururekin etorri zara Glasgowra? Bueno, ia esan ez da niretzako oso bilbidea proposa, segurazki, aldapa gehiago gustatuko litzaidak egotea, baina gogotsu Europako txapelketarako. Beste urrats bat emango duzu aurtengo denboraldian, ikaragarri ari zara eta Europako txapelketan ondo aritzea beste pausutxo bat izango litzateke. Bai, egia esan oso pozik aurtengo denboraldiarekin, hasiera baten nire helburua zen lehen urteko istripua errekuperatzea, eta behin hori lortuta, lortutako beste helburuak oso pozik, eta orain bihar Europako txapelketa, eta gero iraila bukaera munduko txapelketa daukat helburu bezala. Oraingoz, zerekin geratu zara gustoen denboraldia, aurtengo denboraldian? Bueno, bai emakumeen bira azkenen nire etxeko lasterketa da, eta baita giroan enun espero, eta egia esan oso ondo prestatu dut, oso ondo entrenatu dut, oso gogor, baina 9. sailkatza giroan egia esan enun espero eta oso pozik horrekin.